Oronaideon ikerkuntza eta garapen teknologikoko ingurune erreal batean ikasi ahal izan nuen. Behar energetikoak antzemateko eta enpresak esparru horretan dituen beharrei erantzuteko trebatu nintzen. Erasmus programari esker, Alemanian 6 hilabete igarota gero, etxera bueltan etorri eta gradu bukaerako lana CTEST zentroan egin ahal izan nuen. Gradua bukatu ondoren, ingenieritza industrialeko master duala egin nuen, eta graduan zehar hasitakoari jarraipena emanez, ikasketak eta CTEST zentroko lana uzartzen jarraitu nuen. Ikasteko, ez baitago errealitatea ezagutzea bezalakorik. CTESTen, trenen txeguak egiten ditugu, eta nik, arlo elektriko-magnetikoan egiten dut lan, ikasitakoa praktikan jartzeko aukera daukat, eta gainera, ikasten jarraitzekoa.